Rafael, berriz Idiazabal, berriz erakitzeko eskubidea, baina bueno, bide luzea inda. Bik esateguen hor gaztezatea den ikusen duen ekimen honek arrakasta izango du. Bidea, bide luzea izan da, baina gaurko aurkezpena pitzatzeat espeziala izango zela, ez aldatetik. Bai, nik uste behar genduala, gaur bezalako aurkezpen bat behar genduala izalen. Go asko da irudikatzen diau, ibili gaitukela ekimen honekin, ibili gaitukela, ba hori, ba, 600 bat bezala, atope revoluzionauta, misioa gendukelako, txispa hori sortu beharra gendukelako momentu honetan, eta denak eman beharren ez da. Eta egia dek iritsi gaitukela pixkat kotxe txiki hori, motor txikikoa zana, eta revoluzio asko sartu ziaguna, ba, pixkat ia puskau beharren ez da. Eta kotxeko zati asko ba, minberauta eta nekauta eta pixkate denak eman da, ez da. Eta, bueno, oen baidek momentuak gelditu, ikusi txispa horrek zer eragiteko gai izan den, ikusi beste eskualetan ze sortzen ari den txispa horrekin, ilusioa ari dela sortzen, eta, bueno, pixka gelditu, zaporeatu, eta aurre behida jarri, eta, bueno, aurre behida, ez ia Idiazabaldarrak, ez goierritarrak, euskal herritarrak jarri diau, erronka amankomun bat, ez da? Bueno, ba, ia arnasartuta, deskantzatuta, ia erronka berri honi, Euskal Herriko beste herri batzukin batea, ba, guk Idiazabaldarrak zerriteko gaigean, ez da? Eta gaurkoa berezi izan dek, zergatik, bueno, Idiazabaldik kanpo etorri zaizkigu lagunak, ba, bueno, ba, ikuste esatea, askotan komenizaigu, bueno, ba, ea izte suposatu izan dien, ba, Idiazabalen 2007-in, eman dako pauso horik, ez da? Orduan, ba, beharrezko izan da. Beharrezko eta, jode, ba, oso gustora, gerek. Beste gautu bat esan egenikek, gauzak nahastu ez dituz zen, hau ez, Idiazabalek ez duela ezer asmatu. Nazio mundua ez duela ezer asmatu. Nazio munduare ez dela gure eskudagonez segidako. Nazio mundua, Euskal Herriko beste eragile ezberdinekin batea, amankomunen, deun, puntu hori helduta, erakitzu eskubidei, txapel bat jarri dio elkarrekin ondan lan egiteko ez da. Eta nazio mundua, Euskal Herriko beste eragile askok bezala, ba, bat egin deun puntu ontan ez da. Guk ez da USA sortu, guk lehendik lekuko bat hor bat zebilen, guk horri heldu gediou, beste eragile askok heldu dien bezala ez da. Pixkanaka ernalduz da indartuz dijon dinamika batek, eragitzeko eskubideen inguruko hau. Idiazabalen kasun, bueno, aipatuzte berez proportzio banaketa inda 80 bat herritaren parte hartze bertzela, gaur bertan aurkezpenen izena eman dienakin ja iaia kupo hori betetazok, beste herri batzutan ikusi diau jarretako kupo horik, bueno, ba, asira-asirati betetzen nahi diela, bueno, ekaineko zita biden urratxo batek, baina itxuraz, harrera ona hartu duna, eta txigat, beste herritan ikusitako gine, zoik berdina asetitzen nahi zaten. Bai, egidek, ekintza handi horreako eskualde eta herri ezberdinei ba, kupo batzuk jarri zaizkio, ba, gutxi gora berak auk ez da. Eta guk ikusi izkeun herri eta eskualdetan ba, kizuen ilusioa sortzen nahi dek. Egi edek, egon goitukela beste, zateo, bakoitze bere ritmo zeuzke hau, egon goitukela beste herri o eskualde batzuk, ba, beste ritmo geldixe egon bat, o beste txispea beste erabatekoa beharku duena, ez da? Bueno, behintzet, hori bere prozesua izango do. Eta seguraski igual, minimo hortare, igual iristeko arazok izango dituzte, ez da? Aldiz, hainbesteko ilusioa sorrarazi don eskualde eta herrietan, adibidez Idiazabalen, ba, aprobetsatu beharko genduke, ba, minimo hori ba, gainditzeko, ez da? Bueno, hemengo horko plaza hortan, hendela bi urte, Idiazabalgo jendek dantzan, 350 pertsona izate iritsi ziren. Dantzan. Inok, dantza ez du, ite ez don, ala esaten daro hortan, ez da, herri hortan, ez da. Bueno, guk erronka bat bota dugu gaur, bote pronton. Zergatik ez dugu Idiazabaldarragia kilometro bat osatzen, ez da. Eta erronka goitik bota, ez da. Bueno, albali madu zergatik ez da. Eta segura aski beste herri askotane antzeko egoeratean izango dira.